Bideotutorial honetan Google dokumentu bat erabiliz lan akademiko baten estruktura eta maketazioaren prozesua ikusiko dugu. Lehenengo eta behin, lan akademiko baten estrukturak gutxienez 6 atal hauek izan behar ditu. Portada, aurkibidea, sarrera, edukia, ondorioak edo amaiera eta azkenik bibliografia. Hurrengo puntuetan, lan akademiko baten maketazioa nola egiten den ikusiko da. Horretarako, adimen artifizialaren erabilera gaur egun tituludun formaturik gabe idatzi den lan bat hartuko dugu. Lehenengo puntuarekin hasiko gara. Hainbat modu daude lan baten portada egiteko. Hemen adibide bat ikusiko dugu. Portada marrazki aukera bidez osatuko dugu. Txertatu, marrazkia eta berrian klik eginez. Bertan, irudi bat igoko dugu. Gaiarekin zerikusia badu hobeto. Ondoren, titulua sartuko dugu testua sartzeko aukera bidez. Azkenik, behealdean beste testu karratu bat sartuko da. Egilearen izena-bizenak, diziplina eta ikasturtea idatziz. Amaitzeko, gorde eta itxi botoiari emango zaio. Dokumentura buelta eginez, orri jauzi bat egingo dugu testua hurrengo orrira eramateko. Ondoren, sortutako irudia lehenengo orri osoan kokatzeko, irudien aukerak klik egin eta kokapena atalean finkatu orrian duen kokapena aukeratuko da. Ardatzak 0an jarriz. Azkenik, irudia beste muturrera eta behera luzatuko da orri guztia estali arte eta portada osatuz. Testuari formatu emateko editatu eta hautatu guztia klik egin. Testu guztia aukeratuko da. Paragrafoetako testurako letra tamaina 11 eta Arial letra mota gomendatzen da. Irakurtzeko argia baita. Paragrafoek bi aldetatik margin berdina izateko hurrengo botoiari klik egingo diogu. Esaldien arteko distantzia konfiguratuko da 1,5 aukeratuz. Azkenik, tituluei formatua aldatuko zaie. Testu normala beharrean, lehenengo goiburu formatua aukeratuko da. Ekintza honek aurkibide automatikoa egiterakoan pausuak erraztuko dizkigu. Tituluei formatua emandakoan, ezkerraldean tituluen aurkibidea azalduko zaigu. Amaitzeko, paragrafo bakoitzaren hasieran, margin handiagoa jarrioko diogu tabuladore tekla erabiliz. Tituluei formatua eman ondoren, aurkibide automatikoa era errezean egin ahal izango dugu. Aurkibidea portada ondoren kokatuko da. Beraz, bigarren orria utzi gutxi beharko dugu, orri jauzi bat eginez. Ondoren, aurkibidea titulua idatzi eta aurkibidea txertatuko dugu. Lehenengo goiburu formatua eman zaien titulu guztiak azalduko dira aurkibidean. Aurkibidea txertatu ondoren, sarreraren orriaren goialdean bi klik egin eta goiburua azalduko zaigu. Bertan, lotu aurrekoarekin aukera desgaituko dugu. Goiburua sarreraren lehenengo orrialdetik aurrera azaltzeko. Goiburuan, lanaren tituloa eta izena-bizenak idatziko ditugu. Testua baino kolore argiagoa jarri. Ondoren, oinorrian, orrialdeen zenbakiak txertatuko ditugu. Portadaren eta aurkibidearen orriek ez dute zenbakirik izango. Sarreraren orritik aurrera azalduko dira zenbakiak. Hori dela eta, lotu aurrekoarekin aukera desgaituko dugu sarreraren oinorrian. Ondoren, aukerak orri zenbakia aukeratuko dugu eta orria bi zenbakitik hasiko dela adieraziko dugu. Dokumentuan zehar, erreferentziak egon daitezke. Atal batean beste atal bat aipatuz. Kasu honetan, bigarren atalaren amaieran, 6. atalean informazio gehiago aurkituko dela adierazten da. Aipamenetik zuzenean 6. atalera salto egin nahi bada, lasterbide bat jarri daiteke.
Horretarako, 6. ataleko aipamena aukeratu eta eskuineko botoiari emango diogu. Bertan, txertatu estek aukeratu, ondoren goiburu lastermarkak eta 6. atala aukeratu. Estekan klik eginez, 6. puntura salto egingo dugu. Atalen bateko informazioa hobeto adierazteko irudiak txertatu daitezke. Kasu honetan, erradiologian erabiltzen den ChestLink softwarearen funtzionamendua azaltzeko diagrama bat txertatuko dugu. Irudia txertatu ondoren, erdigunean jarri eta goialdean irudiaren zenbakia eta definizioa idatziko da, 9 letra tamainan. Ondoren, irudiaren behaldean, zein iturritik hartu den espezifikatuko da 9 letra tamainan eta etzana jarriz. Iturria jartzea derrigorrezkoa da, bestela, plagioa kontsideratu daiteke. Bibliografian ere, webgunearen esteka txertatuko da. Lehenengo, bibliografia atala azken ordian kokatuko dugu horri jauzi bat eginez. Bibliografia era egokian egiten laguntzen diguten hainbat aplikazio aurkitu ditzazkegu online. Adibidez, Script edo Bibguru. Kasu honetan, Bibguru erabiliko dugu. Bibliografia APA7 ereduan egingo dugu. Dokumentuan gorde dugun esteka bat hartu eta aplikazioaren bilatzailean sartuko dugu. Automatikoki APA7 ereduan txertatuko digu. Pausu hau, esteka guztiekin errepikatuko dugu. Kasu honetan, webguneak bakarri ditugu. Liburu edo artikulu batetik aterako balitz informazioa beste era batera izango litzateke. Amaieran, kopia bat egin eta dokumentuan itsatsi. Testu normalaren formatua eman eta gaztelaniaz dauden zatiak euskarara itzuli. Azkenik, estekak txertatu. Dokumentuaren maketazioa amaitzeko aurkibidea egin denetik aldaketak egin direnez, eguneratu egingo dugu. Ondoren, orrialde guztiak berrikosiko ditugu eta azkenik fitxategia PDF formatuan deskargatuko dugu. Lan akademikoak PDF formatuan entregatzea komeni da. Besteekin partekatzerakoan zure lana ezingo da editatu edo aldatu. Zuk bakarrik izango duzu edizio dokumentua eta aldatzeko baimena. PDF-a ireki eta esteken funtzionamendua egiaztatu. Aurkibide automatikoa, paragrafoetako erreferentziak eta bibliografian sartutako estekak.